Amatxo bat eta neskatila bat bizi ziren. Neskak bete izaten zuen txanogorri bat buruan. Horregatik mundu guztiak deitzen zion Txanogorritxu. Goizean goiz amak zera esan zion Txanogorritxuri. Txanogorritxu, etorri mesedez. Amona, gaixori da. Eta saskia, eraman behar diozu. Bai, eraman. Gazta, esnea, gaieta, eta ez tipote bat daude. Bai, eramango diot, amatxu. Oso ondo, bila zahaztu bidetik joan. Bai. Eta sartu basoan. Otsoarekin, topo egin alduzu eta. Bai? Bai, amatxo, lasai. Adi, mesedez. Bai, amatxo, lasai. Kontuz, Bai. Eta ondo ibili. Bai. Venga, agur. Agur, agur. Gorritxu saskiarekin amonaren etxera joan zen. Bidetik loreak argin geratzen zen. Txanogorritxu dut izena, amonaren etxera noa, amonatxo ikustera. Txanogorritxu dut izena, amonaren etxera noa, amonatxo ikustera. Txanogorritxu oso pozik zegoen, baina bapatean otso agertu zen. Kaixo, Txanogorritxu! Nora zoazen polita? Txanogorri horrekin! Amamaren etxera noa, gaixorik dago eta gazta, esnea eta gaietak eramaten dizkio. Segoxua! Eta, non bizira, mama? Basoaren beste aldean. Bai. Eitxu, Txanogorritxu. Uste duzu bideori? Bai. Hartzen baduzu, helduko zara. Amamaren etxera, askar. Bide horretatik lastana. Seguru? Seguru nago, ala, agur Txanogorritxu. Agur. Agur Txanogorritxu. Izena, baina itzela. Bai, gaztana? Itzela. Bai. Seguru hortik? Bai, Txanogorritxu, seguru nago. Azkar helduko da, amamaren etxera. Bai, seguru, bai. Agur Txanogorritxu. Agur. Baina, ez da puten. Ez da posible. Seguru? Beitxu, Txanogorritxu. Seguru nago? Seguru gaude? Bai, ez da?
baina Otsoa gezurra esan zuen. Txanogorritxuk hartu zuen bidea ezen laburrena, luzeena baizik. Otsoa bide laburretik joan zen eta lehenago heldu zen amamaren etxera. Txanogorritxu heldu zen. Atea jo eta Mama. Mama. Zabaldua, mama, Txanogorritxu naiz. Eta janariak eta noredak ekarri dizkizut. Bai, sartu da ez dara, atea zabalik dago. Kasko. Eguna ez dagoa. Nea, mama, zein belarri handiak dituzun? Baila ez dara, zurioneto entzuteko. Nea, mama, zein begi handiak dituzun? Bai, zurioneto ikusteko. Nea, mama, zein nago handia duzun? Zurioneto. Adego. Otsoak ohetik salto egin zuen eta Txanogorritxuri segikan zizen harrapatzeko. Txanogorritxu gorrika atera zen.
pasatu zen etxe horretik. Otsoa eginzakia ikustean, beldur eginda ospa egin zuen. Gero, Txanogorritxo eta Aiztaria amonari lagundu zioten eta jai ederra ospatu zuten. Edo ez bazan, zar dadila kalabazan, eta atera dadila kabietezko jaka.